Hola zuek, zen moduz, bueno, gaur da San Martzial eguna, San Martzial da Bergaran ospatzen den jai bat, mendi edo muino baten, eta gare hemen kotxian, ze Aimarreko bea dau kotxia, eruan beho gauzak behitu. Ikusi, dauko hemen, izotzak, bakarrik izotzak dare, hor dago janari pixkat, bestiako bai jundia janari bila, eta dago ez martzialera. Izotzak aportu jat, etxian, zierko. Ikusi, txekarri da ben, gureko herriako batek, orientazio proba. Hau da, San Martzialera, igotzeko bidea hasiera, hemen goiaz, danok, tipitapa. Zelako, berua, itxen da ben ja. Early in the morning, hori bai, beti diba. Hau da bideik txarrena, esan doztena bai grabatzeko, porque, claro, importantia da, no? Zati txarreko bai grabatzea, baina bidea, superpolitxa. Eta, mago goiaz, zer ditxuta. Baina alduko, Bueno, hau da, San Martzial. Hemen dare ziburuak, eta mendi juten da, hortik, jende hau doian lekutik, gora, kanpara, gero erakutzeko txuego. Gu goiaz ara, zehan dare gure kotxiak eta gauzak eta gure txoko handek. Honek dia gure izotz danak. Inoiz ez dugu eukien beste janari eta geundio gehiago dago. Bueno, hau da, San Martzialeko kanpia. Horretzen dia jokuak eta dantzak eta dana. Eta gero, hau da, gure kantinia. Aber, zuek agurtu. Eta hor, nahi erromerixia. Ikusi que bueno. Bueno, zuek hau da gure familixako txiringitu. Hemen dago nire lenguznia postureatzen. Eta hemen dago Malentxi. Malentxi baina agurtu. Malentxi! Hombre! Eta Maipek! Ez do nahi roskillak. Laguntzaileak daukagu hemen. Eta honek dira roskillak. Oitzuria da, hola eruatia, arrama baten sartuta roskillak. Eta hau zean gure tia Isak eta hori nitzen dau, oinik. Eta hori, zimaz. Roskillak honek dira doble kapaniz, nire jatela gustatzen, baina gure etxean bete jaten dira. Bale, oin daukou una kapa de aniz, bakarrik alde batetik daukela. Dozen erditxe eta hemen dozen. Bale, itxoine, bebai daukou dozen osua. Eta malenik proba ditxu, malentxe zen moduz dare, aproba. Bueno, noia, Andonikin, ikustera, idixak. Ikusi eta hor, zelako pankarta politxa, nos encanta. Oin nola. Oin bertsuak. Martzialena itzakia. Guzi, oin etorreko da aroa. Ai, zuek emozion. Zuek ikusi gure aroa. Bueno, zuek, aroakin dau dantza, aroakin dau dantza, zemuz? Ondo, negarrin du, nik eta nire familik, ni zaiatu nahi zitzen, mentira kotxina. Eta, ez, indatxe ban txorreula. Klin. El mugako tortilla da, hola? Earra. Me da igual noiz eta nun, Martineko bidala. Es que es jugada perfecta. Venga. Bueno, zuek. Dia... Bostako gutxi, bostetan azten dia jokoak. Bostetan azten dia jokoak. Eta superrondo garen benitzaletan. Eta gonez nire txiki babyshekin. Ikusi zuek atzore zineban. 3 euro, importantia. Eta, ez ebez, ez dakit hartuko dugun parte sokatiran, porque jendia dago lesionauta. Baina gero dago erromerixia, eta gero etxera. Dabiz deiten itxoin. Bueno, zuek,
goiaz? Bueno, zuek ja, kanpia ja dago itxita, eta ja goiaz etxera.